Kaixo, kaixo, irurtzungo lagunak. Hemen gaude, ez? Etorkizunean, ITB-ko platoa izango den bajera hontan, ez? Hemen daukagu apala. Filmoteka bat osatzeko. Biondi markako bizikleta bat. Biondi. Ze... Biondi. Platoaren zatirik garrantzitsuena, bai, hemen goian daukagun meditatzeko txokoa. Meditatzea. Hemen daukagun karrotienda. Ai, karrotienda. Karrotienda. Ta, bueno, orain katixaren esperoan nago. Ni esango nuke gustatuko zaiola. Lan asko egin baitut hau guztia prestatzen. Lan asko. Kaixo Irurtzun! Zer moduz zaudete, irurtzundarrak, irurtzungongoak eta denak? Zer moduz? Kaixo, Katixa. Kaixo. Orain azaldu diet gure plato berria. Ai, nola izango. Ke nervioz gure platoa ikusteko, nun dago, zein da, a ber, gure hemen, platoa. Ba, hementxe duzu, plato berria. Ai, beti txantzeetan eneko hau. Venga, benetan, nun dago platoa. Hau. Hau da, gure platoa. Zalda polita, naturala. Eneko, hau ezin da platoa izan. Osea, dauka glamurra gutxi ez, baino gutxiago. Osea, hau, ez... Irotzenarrak, kaixo! Hemen dugu, apala. VHS-an gordetzeko. Aber, eneko baino zu, ze urtean gelditu zinen mesedez, osea, VHS eta CVHS. Horein dena, disko lodira doaz, disko gogorrera, disko durora. Bale? Osea, nik hemen ezin dut grabatu. Osea, daude bizikleta, zar, eta nazkagarri pilo bat, eta hau zer da, osea, hau zer da, arkoi frigorifiko bat, baino hau zer da mesedez, osea, por favor. Hori da, kanpora irteten garenean, mugituko gaituen karrotien da. Hori izango da gure hotela. Barkatu irurtzundarrak. Bueno, badakizuenik ITB egiteko asko, osea, gogo asko nituela, baino, osea, eneko nik honekin ezin dut, bale? Osea, mesedez, da, barkatu. Osa, ematen nazka mikrofonata dena, bale? Baina... Osa, nik honekin ezin dut, barkatu. Gero arte irurtzun baina, darrak. Baina, nola? Nola? Dena prestatuta daukat? Baina... Thank you.
Eneko! Osea... Zara, pelma bat. Badakizu, zara, oso pelma. Ni pelma bat naizela. Ni, sentitzen dut ez nuen hau esan nahi, baina zu pija bat zara. Ha! Zer? Osea, ni pija naizela. Osea, eta zu zara hipi bat. Eta gainera dukazu hile bat, ematen duela nazka. Eta bakizu zer, meditazio rollo horrena da kakaustel bat. Eta da gezurra dena. Bueno, hemen kriston vibrazio txarra dagoni. Sentitzen dut, baina... Ezin dut honekin, kriston blokeoa sortu zait. Sentitzen dut. Banoa. Bazoa zela zu? Barkatu, baino, osea, banoa ni, bale? Osea, barkatu irurtzundar guztiak, mesedez. Baino, osea, sortu den giroa ez da bat ere ona ite berentzat, bale? Osea, nik ezin dut honekin jarraitu, petardo hau ez da ere, ez du jarraitu behar, baino, osea, norbait animatzen baldin bada, mesedez, ite berekin jarraitu behar da. Ni joango naiz, ez dakit, nire gustokoa den zerbait bilatzera, ez? Osea, Telecinco, Sálvame Deluxe, horrelako zerbait, bale? Salban azazu deluxeko segurata guztiekin bronka izan ondoren, orain Julian Jantziri zerbitzatzen dio kafea. Txandala jantzi behar du derrigorrez. Ez. Benetan, ez. Ez jarraitu, mesedez, ez. Nik honekin ezin du jarraitu, vibrazio oso txarrak nabaritu ditutan, eta hemen blokeo bat sortu zait. Ni orain blokeo hau kentzeko bidaia baten beharra sumatzen dut nire barruan. Bestela ez naiz nirekin konten egongo. Benetan. Baina irurtzungo jendea, jarraitu proiektu honekin mesedez. Proiektu honek ondo eginda vibrazio oso onak ematen ditu. Eta benetan barrutik aziko zarete. Benetan irurtzungo jendea, mesedez. Jarraitu proiektuarekin. Ni... Nepalerako biletea erosteko diru guztia gastatu ondoren, orain, meditatu ordez, kanbandun aritzen da taxista bezala. Ile guztia galdu du. Joe, orain txenteratu naiz, ITB amaitu egiten dela, osea, kristonpena ematen dize, urte pila bat eramaten genituen ITB egiten. Baina, bueno, eske badak, izue, pues, ni amatxo izan naizenetik, pues, nire bizitza da super ezberdina, bizi nahi super ongi, gainera orain nire personal trainer, Tamara Angulo, pues, ja, azen naiz beraekin running egiten, eta spinning, eta ja figura, bere ganatzen ari naiz, lehen nuena, eta horrela, baina, osea, benetan esaten izue, mesedez, norbaitek, ITB jarraitu, bai, osea, ni bezalako super estupenda bat izan nahi baduzue eta famatua eta horrela, ze claro, ITB-n adratzeak fama ekartzen du eta bueno, jendeak ezagutzen da eta hori guztia badakizu. Orduan pues mesedez, ja norbait animatzen den, bale? Ez du lehen zuen gorputza berreskuratu eta oraindik ez ditu bi ordu jarraian lorik egin. Martinia bularreko esnearekin nahastu zuen nahi gabe eta orain bere adikzioa kontrolatzen saiatzen ari da. Baino. Bueno, kaixo, irurtzun, zemuz, Bueno, aspalditik naizela etortzen, baina, bueno, naiz etorri, ni bakizu, Berlinen bizi naizela, beste historio batekin nao. Baino, a ber, osea, ze haidie pija hau eta hipi hau, Ze fundamentu gutxi daukin, Mesedez, Aizue, irurtzun darrak, eta irurtzun gongo, Deitzen zeate hauain. Bueno, zuek, Hortzautenak, hor altzaudete, Bai ez? Animatu zaitezte, mesedez, ITB-rekin jarraitzea, ITB irurtzungo gauzik preziatu nedan adata, Aizue, jarri, Aizpeako Euskara taldekin, Da, behaiek esango izue, aber nola haidien, ba, Nola ikenduen lan da bakizue, ba, Bueno, ala, jarraitu, Da, ongi portatu, Venga, majos, ala. Urteak Berlinen zegoela sinistarazi ondoren, urritzolako borda batean aurkitu dute gazta egiten. Marihuana ere saltzen du, medizinala.
Kaixo, jende, korrika jitsi naiz irurtzunera, deitu didate satelite telefonotik eta esan didate ITB bukatuko dela. Nola bukatuko dela ITB? Hori ezin da gertatu, eh? Ni jarraituko nuke, baina benetan, laisterketa pila bat ditut eta ezin ditut utzi. Olakoa da laisterketarien bizitza, beti hor puntu-puntuan egon beharra. Baina, bueno, orain zuen txanda da, bai, zuek daukazu aukera eta, bueno, badakizue, aizpeakoekin hitz egin eta haiek esango dizuete beste guztia, bale? Venga, animatu jendea, venga, ahi, animo, animo! Azkeneko sakanako ibilaldian pista galdu zitzaion, eta orain, esaten dutenez, gaueko 12:00 Santiago Itxasperrin, hiru aldiz errepikatzen baduzu, batido proteiniko, ermitaren inguruan ikusten zaio korrika. ITB-en 4 urte grabatzen pasa ondoren, ezin izan du ezkerreko begia berriz ireki. Orain, pirata bezala ari da Arakil ibaian. Bere loroa klik izena du. Mila esker urte hauetan ITB-ko familiaren parte izan zareten guztioi. Gure erokerien konplize izan zareten guztioi. Eta nola ez, gugandik ies egin duzuen guztioi ere. Espero dugu hau betirako agur bat ez izatea. Gora ITB eta hau bazuek! Ikusten banauzu, mesedez, etorri nebilez, zenik galdoin naiz neska. Ai, ez dakiz sandonatu igo dudan, o San Miguel, o zeze santu. Txika, ai, ja, kriston, otza jendu hemen, da, aratx kartel bat. A ber, guten morgen, ui? Ez da beste mendi bat izanen, ez? Porque, txika, hemin beda algo. Ai, larraun alde ontane honen naiz. Bueno, a ber, plazara jatzen naizen da guainik entxi estorrapuske bat hartzeten, Ke hambre. Ai, a ber. Bueno, eta jende guztiak neri egira baiet, Martina. Bueno, aizu, Martina, zeo zer esango alduzu, ba? Nik esan nintzen ipotx mutua, ba. Ai, egia! Kaixo. Naiz dela super guapa baiet, jo, bai. Ez da izan begietan, gozatzen zara nita, ez da negia, jo, baiet, bai. Ai, ama Martina, uste dut nita zbaite bindu zela. Kaixo lagunok, hemen gaude,
Jantzi eta biok, Josepo hemen, izketan, eta beno gaur, ezin izan dira Lore eta Ibon etorri, baina, bueno, hemen txegau dugu, hor, aukera hartuta, eta, bueno, orain nire lagunak kontaktuko dizue, ba, zehengo dugun gaur, ez, gertatzen den eta zergatik gauden hemen, ez? Bueno, ba, itxego dugu pixka da, ze pentsatzen ari da, ematen du, ez duakit ze pentsatzen ari den, haber ze esaten duen. Egunon guztioi, hemen nago Josiporekin, eta gaur etortzen da korrika irurtzunera. Hemen Josipo dago prestatuta, estiramendu batzuk egiten, eta ITB-rekin agertuko gara, bekario bezala. Guazen denok korrika! Gauean ametxetan lorik egin ezin egan ta bere argazkiak elako mesan otxegan zen polita den uretan igeri ondatzan egonean maitasunik gabe triste naizen bita. Eta norena ba? Ba, Aitziber iragirena. Eta nor da? Non dago? Aitziber? Ba, hemendik ibiliko da. Kaixo bai, ni naiz Aitziber iragi. Bueno, eta Aitziber, eta zer modu zola kartela nola sortu zen ideia? Bueno, ba, ogean nengoela, ba, otu zitzaidan nola, ze ez da sekula atera irurtzungo festetako kartelean, eta ostras, esan un, festetako atorrak. Joe, ba, ze ideia ona, ai amada. Bai, bai, superrona, mil esker. Mua. Mua. He perdido la esperanza de que un día tú me quieras y algún día me querrás. Tardío temprano serás mío, yo seré tuyo algún día y lo tengo que lograr. Que conste amor que ya te lo advertí, que no descansaré hasta que seas mi uno más. Pues tú me gustas de hace tiempo, mucho tiempo atrás. Me gustas mucho. Mucho tú, tarde o temprano seré tuya, mío tú serás. Me gustas mucho, me gustas mucho tú, tarde o temprano seré tuya, mío tú serás. La, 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 la. Kaixo, atxaldeon, ostazareko Josefina naiz. Ni bezalako Andre Fina behar duzute zuek. Martina, Lore, ze jantzik eta niak utxiko izolak jantzi behar dut, ordez pampanant eta ez. Niak utxiko izuet kafe goxoaken, Nespresso eta tonteria ez, hau, kafe fortaleza. Honek emango izuet, ez zuentzate, indarrak eta ITB hori eitzeko, eta nila unduko izuet bostetan errosaria, hoi bai errosaria. Deitu nahi, deitu, lau, zortzi, behatzi, iru tabi sei, hoi da, ba, bena, gero arte. Zaino salatzen ahantza, I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it.
zaiozu euriari berriz ezkauzteko esan bakardadeari gaur ez etortzeko na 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 Kaixo! Zurma duz guztio, kami gertu sopristak asterria txaldeko segitan eskezin dut aguantatu. Jendea dago bazkatzen egin dugu barazkiguneko inaugurazioa txalapartarekin kasapia daude egiteko. Zenerria! Juhu, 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 irurtzungo festak hasi diela. Eh? Egan ez bukatzen dien? Zure belaune, maja. Bueno, ikusiko duzue, baditugu ginkana, kronoeskalada, umei zapiak ematea. Badugu, bueno, ikurriñari omenaldi bat egingo dugu. Txupinazoa, eskizakitze gauza gehiago, txapela jaurtiketa, eskizakitza... Bueno, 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 a ber, momentu txupinazoa. Da gero gerokoak, probatuko dugu, a ber, en directo ongi egin du, no, ze... Haiek bosteun dieta. Bostegun! Kamiseta bat egin dut, ni maite maite irurtuko jaiak. Hau da munduko berena, hau pa irurtzun! Ai, Martina, que cari, va tu saltis. Saiatuko gakolatzen igual ez. Oi, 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 oi! Erla, ez daiz, Martina! Martina, tako jo engantxatu itzait! Getxe, getxe! Bi, da iru. Martina, asko pisatzen zu. Martina, patu inbiarko du. Bai, bai, patu inbiarko du. Hazen, martxa. Tardun, ze kontatu behar dugu guk euskal telebistan? Dios! Dios! Ikusten duzuen ez.
colpito. Sveglia veramente come qua, sul baratro della mondanità, qui nel fango di una falsa verità che vende ancora l'oro quando è fogna. Dorme il tempo abbandonato alla vita del qualunquismo occidentale. Basta di seguire un'utopia che sguardi affaticati non vedranno. Temo che la tua democrazia col fuoco non porti la libertà. Forse è tardi ma io sto correndo via, amici di vuoti della vostra ipocrisia. Nella mia città la carovana va portando solidarietà. Voi sognatori fate il caso mio, per fare un salto non ci vuole un dio. Solidarietà, io sto correndo qua per risanare i vuoti della vostra umanità. Allora qui c'è ancora una città nell'innocenza. Della mia verità, un giardo irriverente ed estremista. Tutto ma non posso tollerare, se una coscienza cieca è perché aspetto di gridare. Popolo e città, fracellati via, dal fantasma della guerra e dell'economia. Nella mia città io porto umanità, sono avvenuti là della vostra civiltà. Allora, qui c'è ancora una città, nell'innocenza scivola. Nella mia città io porto umanità, sono andato fucilato dalla morte.